Bueno, pizkatazteko lehenko eta behin, jaiora, eskerrak emon, ez? Denbora ingutsi zen entrevista hori emotigarren, da, bueno, lehoko galderie pizkatxo bat izango zen, aber zer bultzatu zintuen zuri pailazo izatera. Bueno, bai ni eta bai taldekide guztiak herrigintzatik gatoz. Hau da, bueno, gerora bildu dira edo elkartu zaizkigu antzerkitik datozenak, ez? Baina funtsean, orain dela 32 urte taldea sortu zanean, 3 ekintzaile elkartu zian. 3 irakasle, euskara taldean zebiltzanak, herri oso erdaldun batian, Lasarte horian, kontutan izan duela 3 hamarkada, aurren 80%ak erdal ereduetan ikasten zuela, eta 100%ak euskaraz. Hortaz, bertan, Lasarte horian Michelin enpresa daukagu, eta duela 60 urte eta 50 urte, langile jende asko etorri zan Espainia guztitik. Herri txiki bat zana, izugarri puztu zan, eta nortasuna galduzun. Hau da, langile herri bat izatera bilakatu zan, nolabait, eta orain dela 30 urte, euskara taldean zebiltzan 3 ekintzaileak erabaki zuten Olentzeroren inguruan 3 abesti grabatu eta alaitasunetik eskoletan 3 abesti horiek euskarazko 3 abesti horiek ikasarazi eta euskara izan zedin zerbait alaia, zerbait erakargarria nolabait, ez? Asignatura soil bat zan eta oso arrotza herriko aurrentzat euskara. Eta hala, egun baterako sortu zena, gerora, pixkanaka, oharkabean, bere 32 urteko ibilbidea egin du, ez? Ni harrapatu nindun 10 urtera. Bueno, nik ikusten nituen, batez ere, herriko saioetan eta hola jarraitzen nituen, ze sortu zianean, nik gogoan dut Euskararen aldeko festa batian, nik txistua jotzen, eta guk bukatu txistua jotzez, eta gero beraiek saioa zuten. Eta kolo pirrutx eta borrotx, eta ikaragarri gustatzen zitzaigun. Oso divertigarria zen, euskera eta laitasuna, eta nire burua izan nion, behin izan nahi nuke pailazo. Kontua da Euskararen aldeko beste jai batian elkartu ginela eta haiek ni ezagutu ninduten eta elkar ezagutu genuen pertsonalki. Eta eskaini zidaten papertxoak egitea. Ez pertsonaia garrantzitsuak, baina papertxo batzuk egin eta beraiekin hastea. Eta hasi eta urtebetera, garai hartako pirritxek esan zuen, beste ibilbide bat ekin nahi ziola, Madrilera jun, ikasketetan gehiago sakondu, eta nik hartu nuen pirritxen papera, eta orduztik hemen nago, ez? Orduan, zer bultzatu nahu pailazogintzara? Militantziak bultzatu nahu pailazogintzara, ez? Euskararen aldeko ekintzailetzak bultzatu nahu pailazogintzara. Bueno, eta gaur ikastolan elkartu gara eta esan duzun bezala lehen guraso lehendakaria zara. Bai. Oduan, ze helbururekin hartu zenuen erabaki hori? Konpromezuz eta militantziz, ez? Nik uste dut bizitzan badauzkagula eskubideak eta betebeharrak. Eta txikiak garenok eta euskararen inguruan eta Euskal Herrian gabiltzanok badugu nik uste dut misio bat eta dela gure mundu ikuskera txikia izanik ere plazaratzea eta transmisio lan bat egitea gurei eta gure ingurura datozenei. Ama zarenean ere arduratzen zaitu zure seme-alaben hezkuntzak eta hezkuntza komunitate bateko parte bihurtzen zara eta kezka horietatik eta parte hartze horretatik egokitu zitzaidan
ikastolako ordezkari izatea, eta bueno, gustora nabil sinetxita nagolako ikastolak funtzio oso garrantzitsua betetzen duela euskararen eta herrigintzaren eremuan, ez? Bueno, zer da zuretzako herrigintza? Eta zergatik da garrantzitsua? Nire ustez herrigintza da nire izatearen zergatia. Edo nire misioa bizitzan, nolabait esateko. Lehen komentatu dizuet, euskaldunok txikiak gea, mundu globalizatu batian, milaka korronteren kontra, edo korronteren kontrako bidean goazen izokinak bezala, eta txikitasun horretan, ez dago beste irten biderik, edo zea, edo etzea, eta baldin bazea, militatu behar bezu. Orduan, herrigintza da herria egitea, eta euskaldunok zerbait baldin badugu, nik txiki-txikitatik jaso degana, izan da auzolana, autogestioa, herrian galdetu, herrian parte hartu. Orduan, nik esan dut nire izatearen, baina da euskal izateak geneetan behar genukeen zerbait, ez? Ze herrigintza galtzen badegu, auzolana galtzen badegu, gure mirakulu txiki honek zentzurik ez luke eta hile ingo litzake. Euskararen aldeko borrokan aritzeak modu publiko baten ze onura eta ze kalte eragin dizkizu? Onurak esango nuke euskara alaitasuna, balioak, ez? Elkartasuna hor kokatzen dut umorea, nolabait esan, ez? Umorea da nire ustez bizitzeko modu bat, bizitzari aurre egiteko modu bat. Ez da barrealgara soil bat edo txiste bat. Askoz haratago doa eta mundua beste modu batera ulertzeko bidea ematen dizu, ez? Eta horri gehitzen badiogu euskararen aldeko ekintzailetza, gu pailazoak adibidez elebakarrak gea, eta elebakartasun horretan primeran moldatzen gea Euskal Herri oso-osoan. Eta horrek eman digu, niri eman dit Euskal Herriaren alde lan egiteko aukera, niretzat privilegioa, ze bidean ezagutu ditugu sortzaileak, idazleak, bertsolariak, orotariko artistak, baita ere bere xumetik irakasleak, orotariko beste euskararen aldeko ekintzaileak, ez? Euskararen aldeko talde asko ezagutzen dugu, ze askotan goaz, beraien eskutik herrietara. Eta zer eman dit? Eman dit Euskal Herria barrutik eta begietara begira ezagutzeko aukera. Eta eman dit transmisio lan bat egiteko misioa ere. Nik uste dut gurea misio bat ere badala, ez? Irakaslearena izan daiteken bezala, eta norberak bere lanetik egin dezaken zerbait euskararen alde. Nik uste dut ez konbentzituta nago, asko eman didala, eta eman dit, nik arte derrak ikasi nun, eman dit beste kolore paleta bat mundua margotzeko, ez? Euskarak, eta txikiak direnekin empatizatzeko ere ikuskera hori ere eman dit, hau da, feminismoa dela, eta bazterrean daudenekin pixka bat etorkinak diala, edo, ez,
tokian txiki edo baztertu sentitzen dien hoiekiko beste empatia bat ematen du, eta hori ikusten da, adibidez, gure lanetan ikusten da, baina bai ikusten da baita ere euskal idazleetan, edo bertsolariek esaten dituztenetan, ez? Empatia bat txikia den horrekiko, eta baztertua dagoen horrekiko, eta kendu, beti euskarak etxaiak baditu, eta euskararen aldeko ekintzaile bazara, etxaiak mesfidati izango dituzu begira, ez? Eta batzutan, alba dute zango trabatuko zaituzte. Gu Tolosan bizigea euskararen irrila batian. Ikusi besterik ez dago, ikastolak indarra handia dauka, hemen bizigea oso nolabait eroso zentzu horretan. Etortzen direnek ere, eta etortzen direnen seme-alabek eta hemen jaiotakoek ere euskara ikasteko aukera handiak dituzte eta eroso gaude, baina Euskal Herria ez da holakoa ez da gutxiagorik ere. Eta lan asko dago egiteko, eta euskarak bere bidea egiteko bultzada orotarikoak behar ditu. Lehen pizkatza komenta gozu, ez? Ez dara iguala pizkatza Euskal Herriko leku desberdinetan egoten zaila, eta orduen bakaldiri izango zen, saio bat egiterako orduen, desberdintasunak igertzen dozuz Euskal Herriko eremu desberdinetan, bai Bilbon, Baionan edo Iruñan eitzen dozunien... Bai, nik esango nuke, euskal gizartea, bada gizarte bat, baina da gizarte oso anitza. Eta gero guk beti esaten dugu, adibidez, publiko bizkaitarra oso beroa da. Gipuzkoarrak serioagoa gea, eta iparraldekoak ohandik ere apalagoak dira. Naparra ere beroa da, Araban ere indarrian daude. Gu juten gea askotan panpoxa furgonetan goaz eta holako hemen ze ondo eta beste hortan da, hemen kosta zitzaigun, gu nahikoa ezagunak gea. Eta atera orduko normalki zalea aurrean ikuslea irabazita daukagu, ez? Atea eta ez? Baina ez da beti hola, maule batea juten bazea, lehenengo zehaz da izango aurrena berotu behar dezu ondo eta gero hurbilduko zaizkizu eta oso goxua dira eta oso maitagarriak, baina beste izaera bat dute. Oso jende jatorra dago, euskararen inguruan lanian nahi dana, familiak, saiatzen nahi dianak, haien seme-alabek euskara ikas dezaten, eta, Bizkaialdera eta ezkerraldera jotzen badezu, esango dizu ume batek, nire lagun hobetoagoa zara, ez? Baina hori entzute hutsaia horrek badauka, kriston balio dauka, ez? Agian ume horrek ikasiko du ondo euskeraz. Gero desberdintasuna dago ere herri txikietako jendea edo hiriko jendearekin, baina aurra, batez ere aurra, familiak joten dira, guk esaten dugu publiko familiarra. Aurra da sormena, aurra da laitasuna, aurra da bihurrikeria, eta aur guztiek daukate hori. Gero da, beraien ingurura moldatu behar dutela, ez? Hezkuntzarekin daukasun konpromesua kontuan hartuta, nola ikusten duzuzuk hezkuntzaren eta erlijioaren arteko lotura? Hezkuntzaren eta erlijioaren, nik uste bakoitza doala edo joan behar lukela bere bidetik. Nik hezkuntza bezala edo hezkuntza eskolako hezkuntza bezala ulertzen dut aurra bere sormenean ahalduntzea eta bere nolabait indarguneak potentziatzea
eta indartu beharrekoak ere, ba indartzen joatea, ez? Eta bere nortasuna nolabait eta bere izaera eraikitzen joatea. Hor noski eta gaur egungo gizarte kulturan hitz honetan badira erlijioa bizi dutenak edo dugunak etxean edo beste komunitate batzuetan, baina hori da nolabait esango nuke beste ezaugarri bat bezala. Nik ez nituzke nahastuko. Askotan erlijioakin nahasten da barnekotasuna, espiritualtasuna. Nik horri bai emango nioke garrantzia hezkuntzan bertan. Hau da, pertsonaren garapen horretan garrantzia handia du barrura begiratzeak. Irakaslean gandik hasita. Yoga saioak diala, hausnarketa saioak eta barnekotasuna lantzeko bideak ireki behar genuke hezkuntzan ere. Erlijiotik aparte. Erlijioa da, norberak bizi duen edo ez duen kontu bat, kontuan izan behar dena, norbere izaerarekin baldin badator, aur batek mezkitara joaten bada, kontuan izan behar dugu, ze beretzat oso garrantzitsua izango da. Edo kristaua bada, edo danadalakoa. Bueno, horreko galderi pizkatza bat urronditan sartzea izango zen, baina beharrezko esan guretako, hasi que da pizkat presoekin harremena baduzu eta urenganako ze jarrera daukazu eta ze ondori izan du horrek. Bueno, esan nuke presoekin baino presoen seme-alabekin daukagula harreman gehiago. Motxiladun umeekin, hori da. Eta iruditzen zaigu, hor dago eskubide urraketa hain handia, eta entzuten dezunean, 4 urteko umetxo batek, bere aita ikustea joteko egin behar ditula 1000 kilometro jun eta 1000 etorri, eta ez da bakarrik ematen dizun pereza pentsatzea zenbat ordu, zenbat kilometro, zer galtzen nahi da ume hori bere herrian eta ze suposatzaio ume horri, zergatik jun behar du ume horrek hain urruti, ez? Hor, iruditzen zait, torturatzen ari gehala, umeak torturatzen. Eta motxila hori arintze aldera aurpegia jarri behar badet, jarriko dut. Eta saioren bat galduko badeto horregatik, borrokatuko dut herri horretan beste modu baten egoteko, ez? Konbentzituta nago eta emango dira pausuak, nik sinetsi nahi dut, pausuak emango diala presoak Euskal Herriratzeko eta motxiladun ume horiek izan dezaten merezi duten tratua behingoz.